txikia bi gauze batean ere. Bueno, ze kanto nahi zen? Amua. Amua. Bueno. Zaila da jota kantatzeko batea. Osak, pianon gaininindeko kantoa da, beraz gitarrekin eskari nolartan hor. Bueno, Amua kantuko da, berie ez. Diskuen ez dago letria, ez, jende asko bueno, da letrin zarreri ez, da jende asko pentsatzen du ez dagoako leku dala hoia. Eta ez da, ez, lehen aldiz, bueno, nik uste idatzi deten kantoiko horrena dela, ez. Eta, bueno, bada, 40 urte eta umeik ez, hoxe, ez, da honin daulako eta ez da honin ez daulako, beti kontuk ez. Eta, bueno, pixket horri buruzko, bueno, duda horri buruzko kantua da ez. Pixkete hitz joku izango litzake amatasun eta mutasunei buruzko ez, pixkete. Eta, bueno, nik uste letrie gogorra dela, bere... Zea hortan, da letra hau zebrako idatzi nun, zati bat. Baina, orduan ez nago etzeon distantzi nahiko, ez? Eta, bueno, da... Benetan, guk hitzik ez badugu azta izan ditzen gau, ez? Gauza hauetaz kantutan, jende asko esan dit, ez? Oso fuerti dela, bueno, pixkete... hori kanto baten, horako gauzek aitzie, ez? Nordean egoeri ez, agizu, bai, ala ez, bueno, hoxe, izan bezala, unik gure bueltan, hoxe, da honin daulako, eta ez da honin ez daulako, eta pixket horren bueltan ez, bueno, nik, pixket, gorro da, baina... Hola, orduan ez dakit nola zen oiten gitarrekin. Neure amildegiaren ertzean naizela galderak atzetik bultzatzen nauela ezin dut erabaki honek biegingo nauela jakinaren gainean neu naizen beldurrez beste neu bat sortzeak zer emango didan eta zerken du baina galderak berak erdi batzen zaitu buelta emanez gero amu bat eken duta helduta nauka lepotik inoiz izan ez duzun zerbaiten ausentziak eragiten dizun zulo sakonak zeure buruan ez ezagutzeraino Atzo egia zena gaur ez du balio denborak denak gezurra dela dio eta gu ala ere egiaren bila ta dudaren labana zorrotzak erdi batzen banau erdi izango naiz inoiz ez berriz nintzena
Zeure